Pika bietan. Ebatz? Pika bietan. Ebatz? Pika bietan. Ebatz? Pika bietan. Ebatz? Erdizkalauetan. Pikata ebatz. Pikata ebatz. Pikata ebatz. Pikata ebatz. Erdizka eta hiru. Erdizka. Erdizka eta hiru. Erdizka. Erdizka lauetan eta hiru. Ebatz. Erdizka eta hiru. Ebatz. Erdizka. Erdizka lauetan. Zote. Erdizka. Pikata ebatz. Zote. Erdizka. Zeina. Pikata ebatz. Erdizka lauetan. Erdizka. Dobla. Eskuinezke. Erdizka. Zote. Erdizka. Dobla. Eskuinezke. Antresata da fini. Antresata da fini.